Jose, 18ekin gerra juntzan. Kinta bat aurreatu zuen. 19ekin juntako partez, 18ekin eman zituen gerraengatik. Atxa eta ni nesagozkorra, laundu ginen trenea, eta aurreneko biak gintzun Pamplona. Handik, geho Madrid eman zuen. Geho, zea batian, permiso batian, etorri zen, 203 etxea, eta zean, Ernilloko festa zan. Santa Cruzak izango ziren. Noiz izatea, otogria, no. Irailian izatea, iraileko igande guztik eta izatea. Launakin juntzan, zera, Ernilloa. Motelaztiak, zintak, ekartze zian orduan, eta gerrin zintorian lotu, eta hola, patrikan zartuta. Eta gero handik etorri zian, zera, irubidea, dantza. Bueno, dantza ez da ditzu, megoexek. Etorri zian, da Guardia Zibilak hartu zizken izenak, zinta zazken nahi. Behar zelu izate zuen, hor koipia nekua deitzen ziren, Lasarten bizizan, nik ez auton. Koipetarrak. Arre parte mantzen dira, Guardia Zibilai, zate zuen. Behintzat horrego nian, astelenian, etorri zian Guardia Zibil pareja bat Lasartetik, kartela Lasarten zen, eta zea kriminal bat bezala eskulotu, eta bi Guardia Zibilen tartian, eman zuen, eta ama atzetik meherrez. Jose pasazitxon eman zuen Antigoko kartzela. Ondarretan. Eroritzen, zeon. Eta pasazitxon Antigoko lehenguzu batek, koltsoia. Baina guk mantako... Baitare. Ni bizikletan eman nun, Antigoa. Mantako, harako, oso... Lurrian apenas ematen ziren kartzelan eta... Lurrian, eta Igeldo Menditi zatorren ura, haren gainean loite zuen. Handik, ez da gizema den baungo zianen? Kuartelea. Kalabozoa. Loiolego kuartele eman zuen. Madridik etorri zan da... Nik uste, kalabozoan da kartzelan, 3 urte bai. 3 urte, Bai. Bai, biletan bai. Bai, biletan bai. 3 urte, gaitza orduan, ursikina eteatik, ze gaitzaz, soldadu asko pasatzen zuen. Bai, demo asko pasatzen zuen, hospitalien. Eta geho, aneontzan, dan eta 7 urte. Gerra zala eta kartzela zala eta historia, 7 urte pasatzen joan goxak. Baina, bekinta libratutare artien... Han eukizuen. Eukizuen, puzkatien eukizuen. Gerra bukatutare, ezpa eukin zituen soldadu. Bai. Ni bi arrebakin, kuartelea bisitatu gendun. Kuarteltik etzagan etxetortzen, eta jai batien nola junginean da kuartelien bertan. Bi launtzaileekin, bakarrik ez, Eskoltakin. Oi, pekatu entzun, zintak egartziak, Ba, txuit eta berdi eta gorrela, nun bazitun da... Potxoneko Jose Hemengo ere bai, hemengo Jose Miel bai. Eta kintzinen arreba. Asko. Gu, politika kontuz asko itzaiten duen. Bai, gu gotxura gendun. Itzaitekoa. Hau, Bautista Aginaga, hau da, hau goetxian asko ibiltze zan, zeakin. Atxai errerotein launtzet. Ez otxekoa zan. Eta hau, atxe hiltzitza joan, behak gudaritan Bilbaon tokatu zian, eta atxe hiltzala bizatu zeien, eta intierrok egunean esan zuen, ni sartuko naiz, trenian junda eskina batien, eta zaneako elizetik, zaizazken. Errintze ontsi batuak errintza duden.
eta eman zuen zuei gainea, eta nafurtzilatu zuen. Hau hiltzuen nian, hiltzuen zehara bai, atxako arruti hau behu, hemen bizi da familia. Eta oinezurrak, gu eskondu eta gerogo, atea zituen, bilenak. Eta karri zituen, jaiatzalde batian, eta intierroa intzitza joan. Oso politia intzan. Txistulari gatea zian, alperro aldea, eta torri zian Elisa. Izan, Igeldoko Don Fabian, apaisa, oso nazionalista zan. Loidi izango da, Loidi, bai. Eta ezurra sartu zituen, Gaztaineko panteoi txiki bat, sarreran. Kapasantun, sarreran, nolexe, goikaldetik. Beira, dakit, goe Jose eta oik, hotel gaztiak, soldauko baino lehen, no? Herriko gaztiak, guetxean eskopetik izan baizago. Ez da izan egutziko zion, eskopete zar bat, eta itxe zituen, goizetik, guardik, herrin. Eta zean, Markesaneko aurrian tokatu goe Jose, be eskopetakin. Eta zein izan zion, alto. Zo ez da pasatzea hemen. Zea, gu baino, haundizki jauan. Felipe Ayerbe, Mikeletia, oire kartzelaren ontzan. San Cristobalen. Eak esate mentzula, ni Teodoro jari izan duen dion, oire galdaiteko azmo ementzun. Da monjen batek esan dementzilioa, ateatzen mazta zaitun ilko zuela, eta esateatzeko, eta atea gabe gehatu zela.